Dantzan oso gazte ikasi nintzen, korazonistetara asko joate ginen, eta han antolatu zuen talde bat dantza egiteko, eta niri asko gustatzen zaidan, da han hasi nintzen, oso gazteik, ez dakit 13 urte edo 12 olakon bat. Eta han 3 bat urte hola ingendun. Ikaste gendunan korazonistetako gela baten, eta gero dantza egiten duen bakarri Ma Virginan egunian, o Larramendin, o Tolosa barrun. Eta hori 3 urte esan dut, ez da 3 urte pasa gendun hola. Gero ja utzin gendun. Eta nik uste 72 izan zala, etxa etorri zizaidan Jose Ramon Arteta. Eta beha zeukan gogoa egiteko talde bat, dantzako talde bat, eta esan zian, ni presto egongo nitzake erakusteko gazteri, hasi behartzuten nahi. Eta bueno, animatu nintzen, eta horra hasi ginen. Eta astean behin, 15, ez dakit zenbat izatezan, Donostira jute ginen, oinkarira, han erakuste ziaten niri eta beste bateri 2 jute ginen, eta gero erakuste genuen Tolosan, txokortan, gela txiki baten, ez musika ezer ez gendun, eta geho kantatu, eta geho pausok egin, eta koreografia, eta oso ondo pasatzen gendun. Eta gero hasi ginen ensaiatzen ohargin. Ohargin hasi ginen, eta nik utzi berra izan nun. Eta utzi nun bazak izan bat hilabete egongo nintzen, urtebete ustez ez. Urtebete ez nitzela egon. Eta gero beste jarraitu zuen, da ja hortikan aurrea hasi zian ja dantza egiten kanpon. Nik behin goatzen naizku nitzala, uste dut ataunea, izugarrizko enbidiakin ikusten besteri dantza egiten, eta ni atzetikan behidaka. Eta hor bukatu zen erea, hola izan zen. Zertzan? Ez dakit, gustoko gauza iten gendunantzat, eta beste, nik uste hon hartze zuela. Buruan daukatena da, neskakin, eta mutilak ite zuen beste leku baten. Eta udaberriko konkretuki zian sakramentinotan. Baina bazeon hemen ere talde bate korazonistetan mutilana. Eta ez dakin unite zuen behaken zaioak, igual leku berean, baina beste egun batzuetan. Eta gero dantzaiteko egunean, danak elkartzen ginenan, behak ite zuten, eta guk ere bai, eta punto. Txikitan garaian ez, gero jau da berrikin, hortikan aurrea jasi zian, lagunak eta parejak eta dan atera zian hortikan, bai. Dana laguna ginen hor, garai hartan dana grupoa ginen, bai. Hor argazkin ikusi dituzuen horiek danak ezagunak eta danak areako bide hartzen gendun. Bai, egia hola da, nik inoiz ez diot eman importantzia horroi, baina bai, egia da, hola behidatuta, norbaitekin behartzun eta garai hartan baini, idana zeitu intzuten, oso talde politia intzuen, bai, eta disfrutatzen zuen pila bat, henik enbidia pasatzen non. Bai. Niretzat sentimental aldetik asko, baina nik ez dakik gero kale. Niretzat beti, ni musika itu eta azten nahi zankakin bai, niretzat haundila. Nik uste bizitetela. Nik gustatzen zait eta nire txiki ikastea de gustatu izango zaiztaian, baina nire hilobak ez dia hasi dantzan. Ez zaio gustatzen. Eta esatei, eta monan antza eta azten naiz ni, ez diete zeitzen. Orduan, makilana, makilakin, hola, arkuak, zintak, sagardantza. Eta gero beste bat, sagardantza izango zen. Ez nahi batzen gehiago. Aurrezku ordu mutilak egite zuten, espata dantza eta dana mutilan dantzak izate zian, kaxarranka eta dana mutilanak. Baina nik uste gu 4 edo 5 besten bate hongo da. Gero jaz izanian udaberri, oinkarik gauza gehiago karri zituen kontrapasa eta karri zituen gehiago, bai. Aberaztu dala pila bat hori, bai, aldatu dala oso ondo iruditza zait. Baina aurrezko ikustetenian misto dala, esatet jolin. Ez nula inoiz pensatuko hainbeste urte ongo ziela hor dantzan. Ke Osea, txalo bero badan antzat.
aurratu dialako zoneaino, Bai. Urte pila dia, Eta jarraitzeko.